Kaixo, ni Miren Arrieta naiz. Ni Jon Olivares. Biagera Altsasuko telesaileko aktoreak. Lasai, egin dugu orentxo bertan antigenoen proba bat, horregatik gaude maskariari gabe. Hori da. Eta Gazteara etorri gara, frogatzera ia ondo ezautze garen edo ez. Zenbat urterekin eman zuen Mirenek bere lehen muxua. Nire teoria, Miren ezagututa. Bueno, zuk desarroiatu bat. Eta esango do... Bat, bita hiru, bai. Amalau, ondo nahi orduan, no? Dudan eguan, Amabi edo amalau, Jarri. Oso, ondo. Ez esan ezen unte, bueno. Ez, ba, bueno. Ez dut erantzuko. Zenbat urterekin eman zuen Jonek bere lehen muxua. Bere muxua? Bat, bita hiru. 16. Amasei, bai, ez dut oso, ba? Bueno, bai, izan ziteke. Igual bai, Hala, orain sentitu dira, 16 urterekin lehenko muxua maztun jende guztia. Ez, Amairu, ez dakit, Amairu... Baina bai, nolako bat eba tximiri. Zein da Jonen musika talde gustukoena? Ez ez daki. Bat baino gehiago. Bai, hori, Miren, hori. Edo zene, venga, A ber, eski hau ez nekin jarriet pixkat potrari, oza. Ba, eski, bueno, nik egisa da talde asko, ez? Baina bai, berri txarrak izan. Berri txarrak gustatzen zaizu? Bai, pila bat, asko gainera. Zein da Mirenek gorroto duen janari bat? Gorrotu duen janari bat, barazkiak. Platanoak. Oh! A ber, eski platanoak ez ezki gustatzen. Osa, izan behar dute oso berdeak, bestela ez ditut jaso. Eta Jonek gorroto duen janari bat? Hori oso argia da, baina, igual, agian. Bat, bit eta hiru. Baratxuria. Kipula. Zer da kipula? Kipula, ba nere herrixan kipula. Kipula. Zer gustatzen zaio gehiago Mireni? Dantzatzea? Ala abestea? Eske, hori nik ez... Gehiago zer gustatzen zaidan? Biak. A ber, bat, bi eta hiru. Eske berez... Bai! Dantzatzea, baina biak gustatzen zaizkit asko. Jonek zer nahiago du? Aktore ona izatea? Ala irakasle ona izatea? Ai, zaila da, Baina nik esango nuke... Oso zaila da, Eske, oso nada bietan. Batez be irakasle, zenazula ikusi. Bueno, bai, zuekin ibili naiz pixkat irakasle paperian altzazu. Hori gustatzen zaio berari pentsatzea. Aktorea, biak. Aktorea, venga, bai, biak. Oso zaila, galdera hori. Miren animali bat izango balitz, zein animali izatea gustatuko litzaioke? Bale, berari. Karo, nik esako nebana eta... Jarri pentsatu ez duna lehenengo. Bat, bi eta hiru. Arranoa. Txoria, bueno, bai. Txoria, baina sugetxoa. Zein animali gustatuko litzaioke izatea, Joni? Bat, bi eta hiru. Zaldia. Koala. Baina pentsatu dut, zaldia pentsatu dut. Zein da Jonen kolore gustukoena? Bat eta hiru. Beltza edo gorria. Urdina eta morea. Ki? Mira, urdinez da, gaur, klaro. Zein da Mirenen kolore gustukoena? Osa, ni beti noa jantzita kolore batez, beti. Dudan nago, bina artian dudan nago. Baina, bueno, beti bali basoiaz. Bat, beltza. Bai, nahiz pixkat basikoa, zentzu horretan bakarrik. Zentzu horretan bakarrik. Zenbat anai arreba ditu Jonek? Miren. Eske horregatik ez ditut ezautu, porque nik uste ditula 0. 0! Zenbat anai arreba ditu Mirenek? Claro, biologikoa edo ez. Baina, bai. Zein hizkuntza hitz egiten du Mirenek? Osa, idatzi behar dira guztiak. Bai. Bat, bi eta hiru. Vale, frantsesa jarriz, baina en plan haciéndome la guay, porque berezitakat A bat nahi dela. Baina bai, pixka bai, vale, nire pentsatu dut. S'il vous plaît, bonjour. Oui. Zein hizkuntza hitz egiten du Jonek? Baten igual kalimozu, A ver, bat, eta hiru. Gaztelera, portuguesa. Ba, ingelesan beste. 3 puntukin, baina 3 puntukin, portuguesa zeitz, a ver, Yo gano lixo, Jon, pizza, ananarekin edo ananagabe? Nik uste, oza, oda intuizioa, Baina... Ba, justo, egun baten horren etxeiten ogin. A ver, nik esango nuke gabe, porque ez dira, dulce eta horrela ez? Dulce eta horrela ez dakiz egatik. Ni nizelako goxua? A ver, bai, baina no te pega, jatea pizza ez. Ananarekin. Ananari gabe. Miren, pizza, ananarekin edo ananagabe? Ez nez oso kiskillosa, zein pizza jaten dut orduan gabe. Kin. Zein da zuen telesail gustukoena? Orain, ja emisioan dauden guztien artean. Bakizu zer jarri behar ezin, ulertzen dira zuzesan nahiteen, A ber, utzi pentsatzen. Niko oso argi eukit, Bi eta hiru. Nik ere. Altsasu, noski. Ikaragarria, asteazkenetan. Eta propaganda. Asteazkenetan 10 erditan. ETV baten. Eta ez balin badazue aukera izan kapituloren bat ikusteko, gogoratu azkazuela tal guztiak nahieran eskuragarri. Agur!
Gaztea.